Bueno, Itziar, 11 bat alderdia zuk ere utzi egin duzu, zein izan da erabaki honen arrazoi nagusinetarikoa? Hombre, egia esan nahiko gogorra izan dela, ni badakit batzuk ez didatela ulertuko hartu dudan erabakia, buelta asko eman ditut, hausnarketa nahiko sakona egin dugu, baina ikusi dugu ni beste gauza bat espero nun, orain arte EAJ-ko kideekin egin dugun lana, eta uste nun, berdin jarraituko dugula, baina badirudi besteko ez dutela nahi. Nik uste dut hemen Ibarran adibidez alderdi politiko asko daudela, eta garaia dela batetzeko botoak eta ez sakabanatzeko. Beraz, esan daiteke 11 bat sortu zenean EAJ-rekin koalizio egiteko asmo hori aurreikusita zeneukatela edo... Ba bai, nik uste dut hasieran asmoa izala koalizio bat lortzea edo behintzat, harremanetan jarraitzea. Eta ikusi da, hemen Ibarran adibidez, legislatura hontan horrela egia lanen. Eta hor, egon dia, ez dakit negoziazioak edo ni politikan ez naiz sartuko, azkenean ez dia, akordio batea ailatu, koalizioa ez da lortu, eta esan dute beste bere alderditik joango diela, eta ni ez nago prest. Esan behar da ere, orain, Ibarran EAJ-ko zerrendetan aterako zarela, nolatan EAJ-tan agian 11 batekin, harreman handiena edo antzekotasun edo parekotasun handiena duen alderdi politikoa delako? Ba bai, eta leheno komentatu dizuna, orain arte, batea egin dugu lana, hombre, aizu, legislatura honetan nahiko gure gora beherak eduki ditugu, baina ideien aldetik eta nik uste nahiko parekatua dela, orduan horregatik erabaki dut. Aukera eduki dut eta ondo iruditzen zait, eta hara noa, gero ikusiko, eta bera gainez, esaten dizute, hemen Ibarran nahiko alderdi badaudela, eta nire asmoa da Ibarran aldea lan egitea, eta hori ez da espero dena. Proiektu eta alderdi berri baten aurran zaude, gogotsu eta ilusionaturik aurkitzen al zara? Urduri, gogotsu eta ikusiko du zer gertatzen da. Esaten dizute, erabakia gogorra izan da. Ni badakit nere burua, batzuk esango dute, sartu dela area, ez dakit, ez diate ulertuko, baina, gogotsu bai. Zuk behintzat aipatu diguzu Ibarraren alde lan egiteko prest zaudela. Bai, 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 ni ibartarra naiz, Ibarran jaio nintzen, eta nik uste, Ibarra merezi duela. Hoi, beti gauza bera esaten dugu, baina egia da Ibarraren alde begiratu behar dugu, nik ez dut begiratzen sigla politikoak edo, baizik eta Ibarra. Nere herria da, eta zer egiten dugu.